Ni beti amestu dut, eta beti ukiut buruan, txikitan, mendira joaten ginenean, da mendian lo egiten genuenean kontatzen zizkiguten gaueko historia beldurgarri horiek, ez? Mitologian badaukagu parte bat, non agertzen den gaueko, dela gauaren jainkoa, inguma, bezalako demonio bat, sorginak, akelarreak. Niretzako beti izan da, alde batetik mitologia multzo hoien amets hori, eta gero baita horreri buruzko pelikula epiko bat egitea. Sorginak eta sorginen historiak beti egon dira bai literaturan, zineman eta abar, magia duten pertsonaiak dira, boteretsuak dira, baina gizarteak beti baztertu egiten ditu. Basoetan bizi dira, etxola txikietan, inkisizioak ehizatu egiten ditu, errez, eta nik gogoan neukan gure gizartean edo gure kulturan daukaten lekua eta importantzia izan da, era epikoen eta ederren erakutsi. Gaueko bada euskal mitologian gaua beraren errepresentazioa, ez? Gauaren arrisku, beldur, iluntasun guzti horien kumuloa. Haizea, hotza, gaueko animaliak, otsoaren ulua, ez? Ni gero aparte beti imaginatu dut halako gaueko errege erraldoi bat izango balitz moduan, ez? Oso poteretsua, oso elegantea ere imaginatzen dut. Filman agertzen den Mateo txistu hau da, puinetan agertzen den Mateo txistu hori, ez? Apaiz, ehiztari hori, obsesionatu egiten dena erbi batekin deabrua dela edo sorgin bat dela uste duelako, eta oso obsesionatuta dago gainera haragiaren pekatuarekin. Akerbeltza, denok ezagutzen dugu, bada sorginek akelarretan inbokatzen duten izaki hori, ez? Berez ez da deidade gaizto bat. Naturari eta fertilitateari binkulaturiko deidade pagano eta teluriko bada. Antxon! Errantzak orain! Inguma bada beste euskal mitologiako gauaren parteko izaki ospetsu bat, halako espiritu edo demonio makur bat gauean agertzen zaizuna, eta lepoa bihurritzen dizula batzutan ito arte, ez? Akatu arte. Gero filma badago detailes josia, saiatu nahi sartzen Barandiaranek jaso zituen elementu pila bat, ez? Edo euskal kulturan dauzkagun elementu asko. Bai objektuak, bai esaldiak, bai irudiak, ez? Alde batetik dauzkagu hildakoen arimak islatzen zuten argizari horiek, gero badaude sorginkeria usatzeko erabiltzen ziren gauza asko, adibidez Oiarraren bihotza hiltzatzearena, eta baita ere ingumaren historioan nola argizaiola katilu batekin tapatu egiten duten, eta gelan dauden demonio edo sorginak hau destapatzerakoan agertu egiten direla, ez? Hori ere Barandiaranek jasoa da. Gero, esaldi, elezar asko daude ere, adibidez, ez gehala, bagehala, maika mila bagehala, ez? Hori sorginek diote, sasi guztien gainetik, laino guztien azpitik, egunez zar gauez gazte. Gero daukagu sekuentzia bat, non Peio arrastaka indar magiko batek eramaten duen, eta gero egaka badator euskal ipuin batetatik, sorginen euskal ipuin batetatik, non senar batek gaizki esaten du esaldia, ez? Sorginen esaldi hori, sasi guztien gainetik, laino guztien azpitik, Peiok aldrebes esaten du, eta orduan arrastaka eramaten dute, ez? Honetarako, egin genuen izan zen plano generalentzako espezialista bat erabili genuen, eta itxientzako Xabi berak egin zuen. Eta gero Barandiaranek ere dio, sorginek erabiltzen zutela halako kodigo bat, Stertxik pelikulan esaten du opo, dapa, mapa, apa, ez? Eta egiten zena zen pa, pe, pi, po, pu, soinua sartzea silaba bakoitzaren atzean. Eta esaten zuten nola sorginak hitz egiten zutela, ez? Eta hori ere polita. Mapa, mapa,